Ba, aurrean gaude eta gaur Larrotxeneko bideo atalak zinemaldian emango duen proiekzioa aurkeztuko dugu. Larrotxeneko bideo atalak 25 urte egin ditu aurten. 25 urte dira ba, bideo sorkuntzaren alde apustu egintzela Larrotxene kulturretxean eta geroztik ba, bueno, izeneko hainbat zuzendari abiatu zuten lana ba, gero proiektzio handitan eta pelikula edo luzemetraietan ikusi ditugu. Gaur ikusiko dugunak bi atal izango ditu, alde batetikan Larrotxene atal historikoari begiratu bat eman nahi izan diogu eta lehen aipatutako zuzendari horiek egindako lehen lanak aurkeztuko ditugu. Pablo Malo, Kobeaga eta Berdejo, Luiso, Berdejoren lanak izango dira. Eta gero ja, azken bi hiru urtetan Mitxel Gaztanbide eta Jorge Gilen gidoi ikastaroetan egindako kurso bukaerako lana dira. Guretzako zinemaldiak eman digun aukera oso garrantzitsua da, gurea bezalako proiektu batek ba, horrelako testu inguru batean eukidezaken presentzia areagotzen dulako eta etorkizuneko ikasleei eta ba, bueno, erakusteko zein bide daukaten jorratzeko eta Larrotxenetik abiatuta ere ba, bere formazioa ba, oso maila gorenera eraman leikela ba, beste bide batzuetan.